Kaixo, gaurkoan web bideojokura jolastuko dugu apurtxo bat. Beno, ikusten duzuen bezala arma oso trebe bat kontrolatuko dugu, almen desberdinak euskana. Adibidez, laser tiro hauek jaurtitzeko gai da. Gero aramu sarea erabili dezake, arma sarea erabili dezake horrela mugitzeko, eta gero badauka baita ere abilizia oso interesgarri bat, arma esartzeko eta lotzeko, ezta? Eta plataformak sortzeko gai da, eta objektuak lotzen ditu, ezta? Eta horrez gain dantza egin dezake, bai bere mutil lagunarekin eta bai beste izaki batzekin. Ikusten duzuen bezala, euskaratuta dago, Ibai Oianguren salak egin zuen, eta nire aburuz oso lan ona egin zuen. Plazer hutsa da honelako lan bat honela kontsumitu ahal izatea, izan ere jokoaren tonua edo ez dakite hurbiltasun hori oso ondo itzultzen lortu duela esango nuke. Beraz, plazer hutsa izan da niretzat joko euskaraz jolastu ahal izatea. Ikusten duzuen bezala, misio txikiak jartzen dizkigute. Hor, hau hasierako atal bada, beraz, abileziak hartzen eta ikasten hasteko unea proposa. Zubi bat egin dezakegu, orokorrean ia toki guztietan erabili dezakegu arma sarea, ez guztietan, ezta? Eta hasten gara gauza ezberdinak biltzen, ezta? Adibidez, larbak eta kasu honetan objektu hori, pieza hori eraman behar dugu, ezta? Erabili genezake sarea modu arruntean tira egiteko, baina beranduago objektu pisutsuagoak aurkituko ditugu, beraz teknika hori ez da izango beti baliagarria. Erabilgarriagoa da sare finkoa erabiltzea eta gero beharrezkoa denean mozten joatea, ezta? Hemen beste toki batera eramango dugu pieza hori eta proposatutako helburua betetzen joango gara. Bueno, jokoak toki desberdin dauzka eta hau inurritegia da, ezta? Inurritegian misio mota hau gehiago agertzen da, ezta? Objektu bat toki batera eraman behar izatea eta bar. Baina, guk kanpora joango gara beste misio mota batzuk erakustera. Adibidez, mugimenduzko agoak direnak, ezta? Gehiago eskatzen dutenak bilintzi eta balantza ibiltzea, ezta? Hemen ikusten duzuen bezala arma batek bere kumeak jasotzea eskatzen digu, eta oro har oso interesgarria da jokoa. Hasiera batean pentsa genezakelako orokorrean bi joko palankak edo bi joystickak erabiliz tiroka eramango gaituen jokoa izango dela, baina hori egiteko ere berezko estilo oso on bat erakusten du, izan ere arma honi txori batek mutilaguna baitu egiten dio, ezta? Eta berak mutilarekin edo mutilagunarekin berriz egon nahi duenez, alduen guztia egingo du. Kasu honetan egiten duena da, bere inguruko animalia askori laguntza eskaini eta azkenean berari lagunduko diote, ezta? Eta hori maila batean indarkeria erabili gabe lortzen du, ezta? Jan genezake animalitxo batzuk eta oka eginez bota genitzake berriro kanpora, ezta? Baina joko guztia egin daiteke indarkeria erabili gabe eta oso interesgarria iruditzen zait honelako joko bat euskaratuta izatea, ezta? Ia abilezia maila bat izan da, ia edonori jarri aldiogulako. Eta aipatu dut gauzatxo txiki bat, niri gertatu zitzaidana, denbora bat pasatu nuen hasi nuenetik bukatu dan arte, eta asko gustatu zait jokoa, baina hasieran misio nagusi batzuk aurkezten zaizkigu 3 toki desberdinetan egin behar direnak, eta bakarrik abisu bat. Inurritegira baso asteetan agertzen diren misio guztiak egiten badituzue, gogoratu horietako beste toki batzuetan egin behar direnik. Ez nuen aurkitzen zer egin behar zen gehiago inurritegian, eta esaten guztia egin da daukat. Eta hori zen kontua, bazela garaia irteteko hortik, ezta. Baina, gutxi gora bera jarraian jolasten baduzue, zeizue zer gertatuko, eta oso gozagarria da. Gomendatzen dut, benetan. Agur.